Culera de Tor. Iván García. Iván, ¿te has andado visto? Urte berri, danza berri. Zu, hori dantza berri zan, eh? Bueno, zan, zan, berzio, 2018, eraldatu... Bio batera! Bio batera! Guazema, venga! Da, berzio, eraldatu bat, ez dakit, aktualizazio txiki bat, nira alde ontatik, venga. Zu, Julena, ba, aurkezpena egin, beti bezala. Berriz ere, redoblearekin. Epa, zurine gabon. Kaixo, gabon. Nabari da gaur atletikeko jokalari bat atorela. Nahi duzu lehala. Nahi duzu zenie, guamene. Hori bizkal gero xa gora, inredoble zurine. Vale. Gurena atoz. Iban ardia tantxote gerida. Hola, esta. Joski, hola. Hor badago pelikula bat izena du azken mohikanoa. Azken ze? Azken mohikanoa. Bai. Mohikanoa. Bai, gutxi grabera horrela egiten dute gantza. Bai, gaizki, Antxon zuera bai. Ondo ez, precisamente. Antxon toki gabe gauzea, eh? Bai. El que se fue a Sevilla... Zer dau. Aukia galdu duzu, baina... Bai, ez ez, bai, hemen... Etxeri, etxeri, etxeri. Jarri, jarri, jarri. Ez publikoakin lina. Eta behin goz ardura bat hartu. Bibia eta hemen zuen zuen guztua, eh? Ondo, eh? Baina, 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 Urte berri, asmo berri. Ez aizu, zurina. Nei asko guztia zait, baina nire amak esatu bezala. Noiz baitik harriko ituzu puskatu gabeko praka. Betxu, nire 2018ko zehatako bat, elburtako bat hori da. Baina gaur egun, hau bestek ez tebe saltzen. Ez, baina aldaketa datorre. Aldaketa datorre. Urte berri, moda berri. Bai, aldatorre. Hori zan diaten. Zueke gaina konjunto eta torri izate. Ez que, a ber, ni etorri nahi ez gau, porque atletikoa ez etorren. Zuez. Nik horri... A ver, hori da granate edo burdeo. Zuez. Bueno, bale, bale. Iban, zuez endozen gaur gimnasioko eta kirodeiko kontu. Bai, augetak inator gainea, eh? Dantza horik jakun gezki pasatu da ziren, ze augeta batzuk inator. Ni ondo nago, Iban. Zu bai, eh? Zuez zeat ebilin nire izan bezala. Garazi ere guztora dago, bai ez garazi. Zaude super guztora infinito. Bueno, asuntu da. 2018 ontako nire elburutako bat da, forman jartzie eta hainbat ariketa fiziko bat itzie. Orduen, urti hasi dan ontan, martxan jarri dut nire ariketa fizikue. Baina horren aurretik, nire helburu hori da, ni forman jartzie. Baina zue publikuen, juni dazten zuen arbeletan, zein dan zuen 2018ko helburu eo propositu esateana. Bale, eta gero galetu ingo juztet. Bai, pentsa bondo zen nahi deuzten 2018ko jontan, iratzi, eta gero galetuko juztet. Urte berri arbel zahar, ze arbelak ezin dugu kariatu. Baina zuek nire zintu diren zuen asmo. Urte berri asmo berri, bale, zuek jun pentsatzen. Oin bitertien, ni junaiz Donostiko zuaizti kuriolegire, eta bertan, basinez nire urteberriko asmo honi forma pixkete maten. Bueno, 2018-ekin azteko, kiroldegin etorri nahiz, hemen Donostin, eta nire gorputzeko aktibidade fizikoa rogan jarriko dugu, aber, joko kapazen nahi zen. Bizitzak buelta asko ematen dituela. A ber, nik... Demagun, demagun, egun batean, patuak ala nahi duelako, Iban, izaten zarela, edo izan nahi duzula, nizarrak ipa, zure herriko alkate. Bai, eh? Azkoitiko alkate. Bai, ala, izan beratete. Karo, alderdi politiko batekin, Euskaldunak horrelakoa gara. Ba, beste alderdi politikoak esango luke, guazten ETV-ko arxibora, irudiak garakatuko ditugu, eta ingo dugu kontrakampaina, Ibanen kontra. Eo, nin ere defensan gauz bat zembraduket. Eo, nin ere defensan gauz bat zembraduket. Akorazza den nola akuariuma junitzen eta baino jantzik etxinatzen. Traje baino iguala zan. Ez, ez da iguala. Baino txinotakoa zan, berdine. Berdine pasen ziten, kirolde dire junitzen nien, eta ja Donostin dauken nire konfiantzazko txino bat. Eta orduen junitzen behar nuen txino eta kirolaiteko jantzi bat zuetot batzea, eta hori txida horkitu gana. Baina, betire nire reputazizue, altu, goxin, eh? Bueno, nik usko duzei datzi deden gure Donostiko lagunen? Abai, kaxapokuzo tegingo dugu? Kaxapokuzo tegingo dugu. A ber, zer dako eran mendik. Alde batetik zoriontasuna, pozik egotea, zoriontasuna,
aurrengo abezamento nahi zetea, loteria tokatzea, hamen aldien ere izena letu dut, barkau, Antxon, momentu batek egon dut, bai, txerrezko. Antxon, destronatu zaitu. Bueno, kaixo, garazi. Enau, inion, ni. Zure arrenien ze jarri dezu? Iban Garzia gutxiago eta ikasketa gehiago. Eta ze pasatzea ban erekin? Ez da nazu, matxe, o...? Bai, baina YouTubeko bidixo asko ikusten dut. Ah, geixe gixotzen lehet. Bueno, ba, orduen, zureatik bizke martxio modera guo ingoet eta geixe ikasi, bale? Bale. Baina erik gutxixo lehetu. Zuri galatu emaralizu. A ber, Antxon. Bai, erakutsi dut. Venga. Bai. Erakut, venga. Hau da nire, 2018 erako desio. A ber, a ber. Martxa nordikoa. Eta hau da, hau naiz ni, eta bi bastoi. Zer da martxa nordikoa? Martxa nordikoa da, bi bastoirekin egiten den horrela. Zer hiulen? Ai, kego, noi da deprinkaus. Zu, bagoitza dauzka dira, zu. Originala. Kontua oso jende gutxik ezagutzen duela martxa nordikoa. Euskal Herrian, moa. Orduan da, martxa nordikoa praktikatu eta ezagutaraztea. Gora da martxa nordikoa. Zer emozionatzen, Antxon. Gusten dut beste zara izango. Ander, galdera bat, zuk zei datzea, zuz eskutaute dukezu horre. A ber. Zer barratzea, zer gartu bamen? Bikotekide aurkitu! Epa! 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 Bueno, bueno, a ber, Ander, zein da zure aurtengo helburu orduan? Ba, 2018-irako aholku batzuk komuniko ez da zuz, ondietan... A ber, Nik eman behar dizkota aholkuk, eh? Ander, nolakoa gustatzen zaizkizu? Uep, no se, zeko preferentziarik, baina... Nire alturakoak hobe. A ber, Jaiki, Jaiki. Zure alturakoak. Jaiki, zurine, Jaiki, zure. Jarri hamen onduen bizar. Baina, a ber. Bueno, ez ziogu batetu neskak edo mutila, neskak edo mutila. Neskak. Ah, bueno, bueno. Alturie bastante, no? Bueno, ni trampa dokoak, eh? Bai, bueno, ni hamen behien aholako bestela jatzen aiz, eh? Oso ondo, ba, bueno, Ander. Pixka, pixka, zure, zure modelo izan naiteke ni. Pixka. Bueno, gero, hamen atzien, programia bukoteko nena zuen telefonuek eta asuntu denak. Antxon! Antxon, zura zai. Eta hamen azkeneko bat, lehenko dugu. A ber, Maider, hola ki hai. Hola. Zer gartzeu hamen? Ba, Spotify-eko kuenta premixua kutxe. Premixua? Bai. O premiuma? Bueno, premiuma. Ze premixua, premixua. Maider, Maider, eta zentzun gozen nuke Spotify premiunekin? Eh? Zentzun gozen nuke? Ba, proba danetik, ba, berri txarrak, berri txarrak, glaukoma, eta horrekoa. Frasainoak entzuteko. Oso ondo, bueno, ba, hau izen da, gaurko kaxa fokusa. Txalo! Oso ondo! Hombre! Ez que... Ez que... Are txabaletako jende hau. Jesus! Iban, Maria da. Ez geratu, segi. Nola segi? Segi, segi, ondo ari zara. Ikusi dugu zure lehen da biziko bideoa. Ez, eni juen, eh? Kaxa fokus, bigarren aurrein. Eni juen, bueno. Animo, Iban. Iritsi naiz Donostiko Zuaizti kiroldegire. Eta ikusi nagozten dola, gehiago ezen, kiroldegiko pesak eta, bueno, gimnasioko atien. Sartu ingo geha, eta haber ze pasatzen. Nik 2018 honetan, kirola alde batea dela gaurretela, eh? No puedo, no puedo! Bueno, ba... 2018an saiatuko gara berriz edo... Baina, bueno, horre esan talde batea lagako tela, baina ez dakit bainik, eh? Nik uste turrongo batean, beste kirolen bat probatzeko, haizu?
ez? Gugatik zerbait erresiagoa edo. Gimnasio zuen bueno, baina Iban, kirolen bat. Martxa nordikoa ez operako. Martxa nordikoa, eskerik, abernina nere reputazio denet gira die. Iban, hoi ez, da de pringao. Esango deu, urrengoako, zehose politiogu eta intentoan gotela. Arbela nondoko zuen, Jon? Ze? Arbela. Hemen dago. Ekarri, vale, Iban, mesede bat eskatu behar ditut. Eskatuko ditut mesede bat. Euskal Herrian, egia da tendentzia berria dela. Ei! Baina... Hau aldatuta dago. Zuriteren martxa. Zer jartzeo? Vale, Arbela, bera, orduan. Martxa nordikoari buruz ari gara. Ipar martxa euskeraz. Elkarte pila bat daude Euskal Herrian. Euskal Herrian alal daude. Jarri harremanetan elkarte batekin eta probatu ipar martxa. Elkarteak eta WhatsApp taldeak ziento bat. Bai, benetan. Bai, bai. Bueno, ba, zuen hitze kontun hartuko bet. Probatuko duzu? Bai, kontun hartuko bet. Iparra lehenun. Gugu nahiz pixket investigatzen zer daun. Iban Garcia, zari asko. Aio, Iban!